Arratsalde on guztioi, eskarrik asko etortzeagatik. Beno, gaurko egunean Imanol Bitores du gurekin EHUn irakaslea, Erdiaroan doktorea, eta ni azken momentuan etorri naiz, beraz, improvisatuko dut pixka bat ez, aurkezpen hau. Lehenik eta behin, erakusketa bat dago honen inguruan, Gipuzkoa 1000 urte erakusketa, maiatzean bukatuko da, beraz, gonbidatu da zaudete, hemen bertan. Bihar Josu Etxezarraga izango da gurekin, eta ostiralean Alberto Angulo. Beste gai batzuk jorratuko dituzte, eta gonbidatuak zaudete. Gaurko egunean, Imanolek Gipuzkoako erakundeen bilakaera 14-16 mendeetan elkargoa eta gatazkak hitzaldia aurkeztuko du, berez, probintziako eliteek eta instituzioen arteko gatazka politikoen alboan edo, horri buruz hitz egingo dugu, eta Gipuzkoako garapen historikoari buruz, nola ez ba. Honekin ja, hitza zurea da. Eta barkatu, gero, barkatu Imanol, bukatuta gero, galderak edo egiteko momentua iritsiko da, hori bai, eskualtxatuz mikrofonoa behar dugu, hau grabatzen ari da, streaming, online zuzenean ematen ari da, eta etxetikan edo galderak eta entzuteko, hobeto, bale? Baskarrik asko. Ami esker Iker eta etorri zareten guztioi. Egia zan, eskerrak eman behar ditut lehendabizi Sandenboko museoari, emandako aukeragatik, pixka bat Gipuzkoari buruzko azterketa ikerkuntzen donikoak aurkezteko hemen herritar guztioen aurrean. Egia zan, tokatu edo nik proposatu dudan gai hau, pixka bat da oso teknikoa, erakundei buruz, ez daude irudi gehiegi edo objektu gehiegi, ez eta hemen museo batean egon, baina bai Gipuzkoako antolaketa eta garapen horretan oso garrantzitsuak izan diren gertakari batzuen ondik norakoak edo ondik norakoi buruz hitz egiteko aukera izango dugu. Badakit, 14, 15, 16 mende inguruari buruzko ezagutzak publiko orokorrean, ez dirala gehiegi, orduan, saiatu naiz, batean, azalpen oinarrizko eta orokor bat burutzen, baino aldi berean, ikerkuntza berrien emaitzake sartu zaldi berean. Badaukit mendik olako aurpegi ezagunak egiten zaizki batzuk eta galdera zorrotzak etorriko zaizki darako prestatu ditu gauza batzuk. Orduan saiatuko naiz bi alderdi horiek jorratzen. Alde batetik azalpen oso orokorra danontzat, etxetik ari dinara pixka jarraitzen, ulertzeko prozesu hori, Gipuzkoa edo Ipuzkoa hori, Nafarroaren barruan zegoena, horren bilakaera nola izan zen, mende hauetan zehar, 13, ez gehiegi, baina bat 14 mende bitarte horretan, Gipuzkoa hitza hori, zerretan bilakatuko dan, probintzi maila edo izaera esango duen erakunde batetan. Prozesu hori ulertzeko beharrezkoa dira elementu ezberdin batzuk kontutan hartzea, politikoa dirana batzuk, zerga sistemarekin zerikusia daukaten beste batzuk, gatazka politiko, sozial eta ekonomiaren garapenarekin zerikusi zuzena daukaten elementu batzuk kontutan hartu behar. Orduan, irudi gehiegi baino, topatuko duguna izango da testu asko eta data ezberdin. Oso murriztuta saiatu nahi sintesi lortu burutzen, kontutan hartu beharreko elementu ezberdina jartzen diralako harremanetan Gipuzkoako bilakaera honetan, probintzi izaera izango duen
bere erakunde propioarekin izango duen parlamentu batekin bilakaera prozesu horretan. Beno, horretarako, hoberena edo aproposena da pixka bat hor dakazuen atal edo barna ataletan pixka bat atal kantolatzea. Hori bai kronologikoki garaiko denbora muga ezberdinetan gauza ezberdinak gertatu dira Gipuzkoan, gertatzen ari dira Gipuzkoan, eta pixka bat hori azaltuko dugu pixka bat kronologiari jarraiki. Aurrekariak moduan, 1300 bitarte horretan, hitz egingo dugu apur bat Gipuzkoako anexioari buruz, Gaztelako konkistaren testu inguru horretan, eta nola egokitu egiten dan Ipuzkoa edo Gipuzkoa hori Gaztelako barruti edo administrazio sare berri horretara. Bigarren 1300 eta 1500 15. mendean zehar, erregearen lehen estea jarri dizuet, pixka bat erakunde ezberdinen garapenarekin, oposizio talde aurrean, erakunde zehatz batzuk garapen bat izango dute beste batzuen aurrean, edo beste talde batzuen aurrean. Eta hori 14. mendeko prozesu luze balitzateke. Hemen bai, ikusiko dugun moduan, garapen eremu ezberdin batzu daude, eta probetxua aterako duten edo nura aterako duten talde batzuk topatuko ditugu beste batzuen aurrean. Beno, imaginaten duzuen bezala, pixka bat gatazka famatu horren aurrekarietan gaude, bandu gerra hauen nondinorakoak, museoan daudenak pixka bat presentaldi beren. Eta bukatzeko pixka bat gaiaren gakoari buruz hitz egingo dut, hermandadearen edo batzar nagusi horren agerpena Gipuzkoa jada probintzi batetan bilakatuz, asanblada parlamentu batekin, eskudantza anitzak izango dituenak. Baina, 1374, 1500 garren urte bitarte horretan, oztopo ezberdinak gainditu behar izan dituen erakundea dela ikusiko dugu, probintziaren bilakara horretan. Hori izango da pixka bat, hitzaldiaren nondinorakoak izango dira hauek. 13. mendea, 14. mendea eta 15. mendea. Gero jada 16. mendeko orokortasun gutxi batzuk ikusteko. Hasiera bezala. Museoan badaude zenbait elementu eta mapa eta testu ikusi ditzazkeguenak 1200 inguruko konkistaren inguruan. Aurrekari bezala garrantzitsua da, ze Nafar erresumatik, 13. mendean zehar, Gipuzkoa Gaztelako administraziopean egongo da, eta hemen aldaketa batzuk jasango ditu lurraldeak. Pixka dazkazue hemen oso modu oinarrizkoan zehaztuak. Alfontso Zortzigarrenak azkar konkistatzen ditu Araba eta Gipuzkoa, eta segituan kostaldean ekonomia eta biztanleria sustatzeko politika garrantzitsuak aurrera eramaten ditu. Horren arira, hiribilduen Donostiatik edo Donostia eta gero, antxo jakitunak Nafar erregeak foru eman zitzaiona, horren ostean, Gaztelako erregea dazkagu, horrelako foru hiribilduen sorrera sustatzen. Hor dazkazue pixka bat, zeintzu diran kostaldean hasiera batean, eta 13. mendean zehar, Oria eta Debako ibilguen pixka bat ibilbidea jarraituz, sortuko zaizkigu beste batzuk. 13. mendeko dazkazu hemen pixka bat kostaldeko Agorriz, 13. mende erdialdean badakago Oria eta Deba Ibar bailaretan pixka bat antolatzen direna. Gero 14. mendean Urola ibai ibilgua jarraituz beste fundazio batzuekin. Ikusten da, Hondarribi, Motriku, Getaria, Zarautz, Oiartzun, Segura, Ordizi, Tolosa, Bergara, Arrasate, garai honetan hiribildu izaera lortuko dute. Horrek ez du esan nahi, populazioa
lehenago existitzen ezenik, baizik eta lurralde hauetek bestelako legedi bat izango dutela, privilegiodun legedi bat. Beno, horren arira, ardibeden, 13. mendean zehar, oain arte Gipuzkoako lurraldean, Nafar legedi eta administraziopean zegoena, konkistaren ondoren, pixkanaka, bere lege egokitzapena ari da burutzen oain Gaztelako administraziora sartzeko. Beno, badakigu, Donostiako Foru adibidez, oain beste idazkera berri bat izango duela, Gaztelako administrazio erreferentzi elementuak barneratuz, adibidez, txamponen erreferentzia berriekin edo zerga berriekin. Aldi berean, badakigu, 13. mendean zehar, Gipuzkoako hiribildu batzuk edo zenbait Gaztelako gorteetan ordezkaritzapena daukatela batzuetan juten dirala. Ordezkariak aruntz eta hango legedia oain aplikagarria izango dela Gipuzkoarentza. Pixkanaka prozesu hori hastapenak dauzka 13. mendean, baino oso modu mantxoan. Beno, 13. eta 14. mendeko testuinguru luze horretan, Gipuzkoako lurraldea zehazten joaten da, garatzen joaten da. Beno, hor dakazu pixka bigarren idei hori, Gaztelako merindade nagusi barruan dagoen barruti edo zirkuskripzio bat izatetik, pixkanaka lurraldea, bere erakunde propioa garatzen hasten da. Administrazio eta justiziaren pixka bat administrazio edo kudeaketarako. Baina oraindik ez dauzka olako zehaztasun edo esan genezake definizio oso zehatzik. Ze ikusi dezakegunez, 13. mendeko dokumentuetan, administrazio eta justizi karguak dira berdinak, pertsona berdina burutzen dituzte Araban eta Gipuzkoan. Orduan dakagu pertsona bat bi lurraldeentzat. Egoera hori jarraipen badauka behintzat 14. mendera arte. Eta bitartean, udaletxetan, probintzi barruko esan genezake barruti ezberdinetan, jurisdizio erakunde figura batzuk ari dira garatzen. Herriaren kokapen arabera, batzuk hiribilduan, hiri eremuan, edo beste batzuk landa eremuan. Aldi berean, zergen bilketarako erregeari entregatu behar zaizkion zergen bilketarako, badauzkagu barruti ezberdinen pixkanako antolaketa bat, hasieratik Araba eta Gipuzkoa batera daude sartuta, distrito edo zirkunskizio batean, deitzen dena merindad de Adente Ebro con Gipuzkoa. Horrek jarraipen bat izango du 14 eta 15. mendeetan, baina egia da, pixkanaka, Gipuzkoak Araba bestela, bere barruti edo zirkunskripzio horretan, garapen eta independentzi esan genezake definizio hobea lortuko duela. Zergatik, gizartea garatzen ari dalako, probintzia garatzen ari dalako eta konplexuagoa bihurtzen ari dalako. Beno, bukatzeko 1200. urteko konkista eta esan genezake Gaztelako koroaren erakunde egitura egokitzapen prozesu horri buruz pixkat bukatzeko. Egia da, 13. mendeko eta ez da 14. mendeko dokumentu gehiagirik ez daude dokumentuak kronikak enduta, hau da, Alfonso Zortzigarrenaren kronika pixkat azaltzen duena nola konkista burutzen den, Araba eta Gipuzkoa nola konkistatu egiten den, eta oso azkar, Kantauri itxasaldean, Castro Urdialesekin batera, Santander, Laredo, San Vicente de la Barquera, erregeak nahi dituela hiribilduak, portu hiribilduak sustatu. Hori da kronikan agertzen dana, baina 14 eta 15. mendeetan ez daude referentzi dokumentu gehiegirik konkista prozesu horren inguruko azalpenak ematen dituztenak. Baina badaude olako zeharkako testigantza batzuk, pista batzuk ematen dizkigutenak. Orduan nik ekarri ditut ona, gero ez dakit hitz egiteko edo kritikan jartzeko ez. Baina, behintzan ikuste dut pista dijoala hemendik. Konkistaren ostean 13. mendean, 13. mende bukaeratik eta 14. mende hasieran topatzen ditugu referentzia interesgarri batzuk.
Konkista horren aurrean edo adaptazio prozesu horren aurrean, noblen eta lurreko kapare taldeen edo hidalgoen erreakzio eskasa ikusten da edo somatzen da. Zergatik edo nola neurtu dezakegu hori. Badakigu 13. mendean zehar, monarkiarekin, erregeekin, bai, nobleek eta kapare taldeek jurisdizio mugaketa bat adostu edo ituna egin dutela. Kasu batzuetan ere, lurralde edo mendizehatz batzuen erabilera partekatua sustatzeko. Orduan hemen ikusten da, noblezi talde esanguratsu baten esan genezake, gaitasuna edo kapazitatea erregearekin itunetan sartzeko. Hori lotu beharra dago zuzenki 13. mendeko konkista eta adaptazio prozesu horrekin. Eta bukatzeko dokumentu berri bat ekarri dizuet, agertu dana, ez dakit ezaguna zan, o berria atzana, baina hain historialari hoi iritsi zaigun dokumentu berri bat. 14 eta 15. mendeko testigantza historikoetan ez dago oroimen gehiegi edo informazio gehiegi 1200 urteko konkista horri buruz. Horrek, interpretazio anitz ezberdin izan ditzazke. Baina ikusiko dugun bezala, 16. mende hasieran, Gipuzkoako historiari buruz hitz egiten ari diren, kronistak edo historialariek, ez dauzkate olako erreferentzi zuzenik gertakari eta aldaketa prozesu horren inguruan. Ideia bat aipatu dut hemen, gerora gertuko diren erreferentzi historikoa konkistari buruz, eta aldi beren erakunde egitura egokitzapen horri buruz, gerora gertuko zaizkigun erreferentziak Gipuzkoako elite politikoen eta Nafarroako erregen interesen arteko konfrontazio bat azpimarratzen dute, bati bat. Konkista edo konkista horren inguruan interes politiko kontrajarria daude Gipuzkoarren eta Nafartarren artean. Hau da, Gipuzkoako artxiboan agertu den, Gipuzkoako historia, ez dakit, lehen da bizikoa da, no ez? Baina 16. mendekoa, 1530 urte ingurua idatzia. Otxoa Alvarez Izasagakoaren komendadorea dana, militarra da hau, kronika. Eta pixka bat, saltzen digu hemen, konkista horren inguruko nondinorakoak, beste historian oraindik zaharragoa diren beste gertakari batzuekin. Eta hemen pixka bat ez naiz gehiegi sartuko, baina ondorioztatzen dena da hori historialari honek ez dauzka erreferentzi oso zuzenak konkistaren inguruan eta nahastu egiten ditu datak. Baina kasuistikaren inguruan edo esan genezake arrazoi hauen inguruan sartzen da esan ez hori Nafartar administrazio edo gobernariek Gipuzkoar kaparetasunaren aurkako erasoldi baten ondorioz askatu egiten dala. Lurraldea, Gipuzkoa, Nafarroatik. Eta hortik aurrera, 3. parrafoan azpimarratuta dakazuen bezala, y así salieron los hijos de algo guipuzcoanos de la corona de Navarra y se comendaron a la corona real de Castilla. Baina hori ez da data. 1320 urtean kokatzen duen gertakari ezaguna dan beste gertakari batean, konfunditu egiten ditu, nahastu egiten ditu erreferentziak. Interpretazioak izan daitezke anitz asko honen inguruan, baina Inigo Aristari buruzko erreferentzi historikoak baldin badazka historialari batek, erdi aro hasieran pixka bat kokatzen diren erreferentzia baldin badazka, eta holako gai garrantzitsu baten nasketa baldin badaka da ezagutza gehiagiz dagoelako. Garai honetan, mentzat 16. mendean, eta 16. mendean esan genezake iritsi diren oroimen edo memoria historiko horren inguruko erreferentzia ez da oso argia Nafarroaren esan genezake konkista edo ateratze prozesu horren baitan edo inguruan. Hau ideia bezala, testua berria da, eta honen inguruan historialariok oraindik eztabaidatu behar dugu asko. Hori esan da, egingo dugu salto 14. mendera. Zehazki, 1300 eta 1374 urte bitartera. Ikusteko pixka bat,
erregek bultzatu duten, baina ez bakarrik erregen interesagatik, baitako bertako lekuko biztanleekin adostu den politika baten ondorio, sustapen politika horrek ze ibilbide daukan Gipuzkoan. Errege eremura zehaztuko den politika, sustapen politika bat ikusiko dugu oso garrantzitsua da. Eta menonean dauzkagu kapare talde ezberdin batzuk, landa eremuan bizi direnak edo leinu etxe, esan genezake, oso garrantzitsua dira. Beno, hori da pixka bat historiografiak gehien horrela deskribatu duen testu ingurua. Beno, hiri eremua erregek sustatuko dutena eta landa eremuaren arteko konfrontazio delako bat existitu dela pixka bat esan digute baina arte historialariek. Beno, egia da, egin batean hori gertatu dela, baina burutzen ari garen pixka bat ikerkuntzen ondorioz, ikusi daiteke prozesuri konplexuagoa dela eta eremu ezberdinak jorratu eta ikertu behar ditugula hori neurtzeko ondo. Hemen garrantzia dago neurketa horretan. Horren arira, baitzegongo dugu pixka bat, errege eremu horren hiribilduen bati bat eremua dana hori, hiribilduak 14. mendean zerroaindik gutxi batzuk, sortuko zaizkigu, errege eremu horren edo hiri eremu horren garapena nolakoa dan eta talde ezberdinen oposizioa nola gertatzen dan eremu ezberdin. Eta, azaldu bezala, mapa horretan ikusi dugun bezala, 14. mendean zehar, bat bigarren erdialdetik aurrera, oraindik hiribildua sortzeko politika hori jarraipen badauka. Beno, alde batetik hori, sekulako privilegio eta abantaiak emanez, ekonomikoak, sozialak, hiribilduetan ezi eta hasiko diren, esan genezake, bizitzera etorriko diren biztanleentzat. Beno, 14. mendea da oso garrantzitsua Gipuzkoarentzat, ez bakarrik erakundeen garapenagatik, baita ekonomiaren garapenagatik. Burdinolaren inguruko, badaude hemen museoan zenbait erreferentzia oso interesgarria direna, baina ulertu behar da. Jatorriz tradiziozkoa zen pixka bat siderurgia edo Burdinolen lan horrek sustapen itzela daukala 14. mende hasieratik aurrera. Zergatik erakunde publikoek lagundu egingo dutelako horretarako. Monarkia eta udaletxeak dauzkagu hemen atzetik sustapen erderaz ezaten da fomento politikak, sustatzen. Beno, agertze zaizkigu Antso Lau, 13. mende bukaera eta Alfonso 11. erregialdian, agertze zaizkigu famatua oso ezaguna diren Burdinolen edo siderurgi foru berri horiek arloa sustatzeko pizgarri ekonomiko eta fiskala dauzkatenak. Burdinoletan lan egiten duten langilea oso privilegiatuak. Oso privilegiatuak. Zerga arloan, baita armadara joateko edo ejertzitura joateko salbuespena daukate, basoan baliabideak eskuratzeko lehentasuna daukate, beste taldeen aurrean, oso babestua dagoen arlo ekonomikoa da, zergatik estrategikoa dalako. Beno, testu inguru honetan ikusi daiteke pixkanaka nola orain arte baliabide naturalen, mendiaren, ondasunen eta industrien onuradun izan diren lurreko saldun edo landa eremuko saldunen eta taldeen erantzun oso bortitza. Burdinolek edo Burdinolen foru hauen abantailen aurrean. Zergatik, Burdinolen foruak zehaztasuna izango dutelako edo aplikagarriak izango direlako bakarrik hiribilduetan. Orduan, orain arte errege bazeuzkaten Burdinola batzuk, bazeuzkaten ibaien, esan genezaken kontrola, bazeuzkaten aldi beren mendien eta basoaren pixka bakudeak eta aprobetxamendua bat ikatza lortzeko, erregaia lortzeko, aldi beren meategien kontrol hori, oain arte saldune zeukaten eta erregeak oain kendu eta hiribilduko eremuari emango dio. Eta honen aurrean ikusten daia da 14. mendetik oposizioa dagoela eta
pizgarri eta sendotze ekonomiko politika horiek oztopatzeko biolentzia erabiltzen dela. Bai? Biolentzia erabiltzen dela. Bai? Oain arte, erregeak gehiegi zaindu ditu saldunak eta goi nobleak, edo bertako goi noblesia, eta oain beste batzuei ematen ari die. Baldintzak eta baliabideak lanean jarduteko. Bai? Baina, oain erakunde moduko arloan, gremi hori esan genezake hobeto antolatuz. 14. mendean aldi berean Gipuzkoan gertatzen ari da merkataritza jardueraren eta honi lotutako zerga sistemaren garapen bat, bai? Hiribilduei emandako privilegioetan ekonomia merkataritza sustatzeko abantaiak ematen dira. Eta horren arira interesa dauka erregeak zerga sistema sare baten ezarpena garatzeko interesa dauka horretan, bai? Beno, Gipuzkoak parte hartzen du, edo Gipuzkoak hiribildu ezberdinek parte hartzen dute oain probintziatek gain, edo probintziaz kanpo antolatzen ari diren elkargo edo hermandadeetan. Batzuetan segurtasunarekin zerikusia daukatenak, beste batzu itsas merkataritzari loturik adibidez, bai? Beno, aduana sarearen garapena ari da sustatzen eta zehazten oso ondo Gaztelako gorteetan orain ikusiko dugun bezala. Eta pixkanaka 14. mende bukaeratik aldi berean zerga sistema osatuz zerga berrien agerpenarekin. Alkabala zergak oso interesgarriak dira ikusteko gauza ezberdinak edo probintzian gertatzen ari diren gauza ezberdinak. Ikusiko duzu orain oso azkar. Beno, erdazkazue pixka bat merkataritzarekin zerikusi zuzena daukaten eta Gipuzkoari erreferentzia egiten dioten 13. mendetik Gaztelako parlamentuan hartu diren erabakiak, 1978 urtetik, zerga sistemarekin zerikusia daukaten gauza batzu, baina aldi beren aduana eta merkataritzaren kontrolarekin, eta hemen agertzen zaizkigu Donostia eta Hondarribi eta hiribildu ezberdin. Aldi beren itsas armada eta itsas pixka komunikazioak burutzeko neurri ezberdinekin. Irudia interesatzen zait. 1351. urtean, adibidez, Valladolideko gortetan zehazten da. Aduana sarea, merkataritzaren gainoko aduana sarea nolakoa izango dan, eta nola ari da hori konplexuagoa bihurtzen, Badazkagu aduana nagusi batzuk eta bigarren mailako aduana batzuk, Gipuzkoan, Getarian, Arrasaten, Tolosan, hor dazkagu Donostian, Motrikon zehaztuak, Beno, seguran, funtzioa burutzen, Eta ogasunarekin pixkat aurrerago joanez, alkabala zergaren astapenak, salerosketen gaineko zerga berri bat asmatzen da 14. mendean, eta pixkanakare, Gipuzkoan horrek oihartzuna izango du. Hasiera batean, zailtasunak dauzkana hori ezarriz, edo esan genezake erantzun bortitza jasoko duen zerga berri honek, azkenean bere ibilbidea izango du. Eta ikerketa burutzen baldin badugu, 14. eta 15. mende bitartean, horrelako probintziaren barne antolaketa diseinu sareak burutzen ari direla konprobatu dezakegu. Zerga bilketarako Gipuzkoan dauzkagun barruti jurisdizio ezberdinen antolaketa burutzen ari da 14. mendetik aurrera, hor dakasuena pixka bat zehaztuz edo antolatuz. Donostia badazka hiribildu batzuk, bere barrutian gehi, herriska txiki batzuk. Oso interesgarria da zerrenda hau, ze oain arte dokumentuetan ez dira agertu herriska txiki hauen ez da existentzia ere. Edo oso aipamen urriak dauzkagu. Ikusi nola dagoen jada 15. mendean zer, baina lehenagoko lurralde antolaketa daukagu. Oso interesgarria nola ari dan hori garatzen. Horren arira, Gipuzkoa ari da barruti bezala
administrazio barruti bezala garatzen etengabe. Bueno, data zehatz batzuk hau ikusteko, Fernando Laugarrenaren garaian, 14. mende hasieran, oraindik Gaztelako merino handiek Gipuzkoako merindadean esku hartzeko eskudantza dauzkate. Bai? Ez dago oraindik Gipuzkoako merino zehatz bat. Gaztelakoak egiten ditu, administrazio justizia esan genezake neurri gehienak. 14. mende, bigarren hamarkadatik aurrera hori pixkanaka aldatuz joaten da. Orain bai, sortze zaigu Gipuzkoako merino handi bat. Lurraldearen jurisdikzio nagusia esango duen merino bat, administrazio eta justizi pixka bat esan genezake eskudantzekin. Eta hor dazkazue pixka bat zeintzu diran lehendabizikoak, Beltrán Ibáñez de Oñate, bai? Vasallo Justicia en Tierra de Guipúzcoa, Gómez Carrillo, Juan Sánchez de Salcedo, Ladrón de Guevara, bueno, Gipuzkoatik gertu, baina Gipuzkoaren barnean, oraindik ez dauden lurralde erreferentzia egiten dizkigun pertsonaia. Bueno, ikusiko dugun bezala, 14. mendean zehar, zerrenda oso luzea daukagu, eta jatorri ezberdina izango dituen merino handi ezberdinekin. Eta alkabalekin ikusi edo zerga sistemarekin ikusi dugun moduan, administrazio sarea Gipuzkoa barnean ari da aldi beren garatzen. Barne antolaketa edo barne barrutiekin edo zirkuskripzioekin, merindade txikietan ari da hori antolatzen. Bai? Beno, datu gehiago ikusteko. Barnealdeko zenbait hiriburuk 14. mende bigarren erdialdetik aurrera bati bat, hasi dute prozesu berri bat, nun landa eremuko herrixka edo herri txikiak hasi dira xurgatzen. Hau da oso fenomeno dinamika oso garrantzitsua Gipuzkoako hegoaldean bati bat. Bai, badaude Ordizi bezalako edo Arrasate bezalako hiribilduak 14. eta 15. mendean zehar batu egingo dituzten, elkartu, xurgatu egingo dituztenak alboko herri txiki asko. Bai, beno. Horren arira ari dira aldi berean erakunde ezberdinak burutzen, hiribilduan dauden edo bizi diren biztanlea dauzkate eskubilde eta lege batzuk, eta aldiz landa eremutik etorritakoak dauzkate beste batzuk. Baina hori orain nahasten ari da. Beno, 1374. urtetik aurrera dokumentuetan, hobentzat zergekin zerikusia daukaten dokumentu batzuetan, hasi da agertzen Gipuzkoako hermandade baten sorreraren inguruko aipamena. Erakunde hori bilakatuko dana gero Gipuzkoako batzar nagusi horretan, bai, 14. mende bukaeran eskedantza legegilea dauzka, bai, eta hasi da hori garatzen. Parlamentu berri bat sortu da Gipuzkoan orain ordezkaritzapen edo aulkia ahotsa daukaten ordezkari ezberdinekin. Eta zeintzu dira horiek, zergatik sortu da hori 1374. urtea. Ikusiko dugu hain oso azkar, esan genezake hitzaldiaren gune edo gakoa dalako. Hermandade hori bilakatuko dalako gero probintzian. Guk ezagutzen dugun Gipuzkoako probintzia horretan. Beno, bukatzeko pixka beste neurketa eremu bat ikusteko nola ari dan Gipuzkoar erakunde sare hori garatzen, arlo militarrean ere ari dira. Mugen defentsarako erakunde zehatz batzuen garapena edo areagotze, handiagotze prozesu bat ematen, gotorlekuen eta gazteluen alkatea dazkagu, oso interesgarria zeintzu dira Gipuzkoan dauzkagun gotorleku eta errege gazteluen gobernaria zeintzu diran. Oso garrantzitsua da hori azpimarratzea. Eta aldi beren mugako kapintaintza ezberdin batzu dauzkagu pixka bat, fronteren, Nafarrako, Lapurdi, hor dauzkago muga horren aurreko pixka bat kapitaintza horiek antolatzen. Beno. Bukatzeko, falta zaigu pixka bat, elizbarrutien antolaketari erreparatzea pixka bat, mende hauetan zehar, Gipuzkoa dago banatuta
3 apezpikutza sare ezberdinetan edo barruti ezberdinetan. Bai? Beno, Baionako diozesia dakagu edo apezpikutza, Iruñakoa eta hemen, bigarrena, Kalahorrakoa, ez zitan ateatzen. Bai? Beno, ikusten duzuen bezala, egoera hau partekatu egiten dute Arabak zein Bizkaiak, bai? Burgoseko apezpikutzan dauzkate lurralde batzuk, bere administrazio edo barruti sarea eliza eremuan, bai? Beno, hori azalduta, oain, gustatuko litzaidake, ez dakit 15-20 minututan, probintziaren pixka bat erakunde nagusi honen bilakaera prozesuari buruz hitz egitea. Bai? Oain arte, azaldu diren elementu edo gertakarian nagusiak zerikusia zaukaten pixka bat lurralde honen kokapena, lurraldearen funtzionamendua errege sarearen, bai, edo administraziopean, bai, elementu ezberdin ikusi ditugu, oain erreferentzia egingo diogu, berez, hemen sortzen den erakunde berri baten garapenari buruz hitz egingo dugu. Hemen sortzen den, oez, lehen da biziko erreferentzia ordenamentutan da, Gaztelako gortetan baimena ematen saiola sortzeko hermandade hori erregeak eskatu egin duelako. Guazen pixka bat 1374 eta 1500 garren urte bitartean, da data orokor bat, luzatu dezakeguna gero 16. mende luzean, bai? Guazen pixka bat gertakari zehatz batzuen inguruko aipamen eta salpena burutzea. Hermandade hori funtzio zehatz batzuk dauzkana ikusiko dituguna zeintzu diran, parlamentu batean antolatu diren ordezkari ezberdin eta funtzio legegile batzuk dauzkan erakunde hori bilakatuko da gero probintzia batean, edo probintzi batean, eta bere parlamentu izena izango da Batzar Nagusi edo Junta General de Gipuzkoa. Bere oain 14 ez 15 mende bitartean, oain guretzat ezagunagoa diren Ikur, Armarri eta bestelakoak oain diseinatzen dira. Testu inguru honetan. Garapen prozesua ulertu alizateko ondo, beharrezkoa da garaiko testu inguru zehatz historikoari erreparatzea osondo, bai? Ze parlamentu honen ezarpen, funtzio eta esan genezake garapen edo konplexutasun prozesu hori garaiko testu ingurua zordioen batean. Hori da pixka bat oain bukatzeko jorratuko ditugun elementu edo ideia nagusiak. Ideia eta orokotasun gutxi batzuk hermandade honi buruz, probintziaren osaketa instituzionalari buruz. Prozesu hau monarkiaren eta lurraldearen arteko interesen elkargoaren ondoriozko prozesu zuzena da. Hermandadea nahi du erregeak, hermandadea nahi du Gipuzkoako biztanleriak. Eta elkargo horren ondorioz lortzen dira. Oain, erakunde honek lortuko dituen eskudantza eta garapenak. Erakundearen partaideetakideek eskudantzak eta autonomia eskatuko diote erregeari, legedian zehaztuz. Honek esan nahi du, monarkiak edo erregeek babestu eta sustatu egingo duten erakundea dela. Zergatik interesatzen zaiolako aldi bere. Bi aldei interesatzen zaiolako hori. Testu inguruari loturik, hemen museoan agertzen zaizkigun oinez eta Ganboako bandoi buruzko dinamikei buruz hitz egin behar dugu, ze hein batean erakunde honen zeregina, garapena, edapena, arazo honen bando gerren ondorio zuzena edo kausa zuzena dalako. Hermandade hau sortzen da, esaten dute dokumentuetan, Gipuzkoaren pasifikazioa lortzeko. Ze hemen legedia ez da errespetatzen, ezin da kunplitu legedia, erakunde publikoen, esan genezake erregearen, legedia ezin da kunplitu, bando hauek
eragiten dituzten arazoen ondorioz, bai? Eta hori da pixka bat konpondu nahi dena, bai? Beno, laugarren puntu honetan, hasiera batean, Gipuzkoako Hermandadea, honen antolaketa eta garapena, funtzio da hori, Gipuzkoaren pasifikazio hori lortzeko, erregearen justizia edo estatuaren justizia bezala azaldu dezakeguna, bai? Hori lortu ahal izateko hermandadea sortzen da, erakunde gehigarri edo osagarri bezala. Beharrezkoa da erakunde hau justizia berreskuratzeko. Ze bandoen menpekotasunpean dago probintzi eta biztanleri guztia. Bai? Eta bando gerra pribatu hauen arazoak egin dute probintzia ezin dela gobernatu, probintzian ezin dela bizi. Ikusiko dugu zein baliabidekin lortu dute menperatzea edo oinperatzea Gipuzkoako probintzia oinez eta Ganboako bandoek. Beno, pixkat, hermandade hau, gero batzar nagusietan bilakatuko dana probintziari esan genezake agerpena emanez, hasiera batean honekin edo arazo honekin lotuta dago. Baina pixkanaka erakunde hori osagarria dana, ezoikoa zen hasiera baten, bihurtuko da oso azkar erakunde ohiko batean. Lurraldearen gainera eskumen politikoak bere gain hartuko dituena eta gainera oso solaizter probintziaren izenean hitz egingo duela. Hitz egingo duena, bai? Hermandade hori, parlamentu hori, bilakatuko da batzar nagusietan, probintzia izaerarekin oain parlamentu horrek hitz egingo du ez, gobernatuko du probintzia, esan genezai, erakunde gorena bezala. Baina horretarako, prozesu horretan, zenbait lege aldatu behar dira, edo zenbait lege berri egin behar dira erakunde honi gaitasunak emateko, bai? Beno, parlamentu honen edo erakunde honetan zeinek hartzen dute parte, hiribilduek hartzen dute parte, modu esklusiboan, noblei eta elizari lotutako herri edo lurralderik gabe edo hauek baztertuz. Ze hasiera batean, agertze zaizkigu oinez eta Ganboako bandoak, erakunde hauekin hitz egiten eta erabakiak hartzen, baino baztertu egingo dira, bai? Beno, baztertu lortzen dutelako baztertzea talde hori, talde honek, bandoen eta gaiden nagusien talde honek nahi du errepresentazio eta ordezkaritzapena erakunde berri honetan edo probintziaren politika. Manoero lortuko dute baztertzea. Beno, pixka bat elementu orokor hori erreparatuz, oain, egia da, historiografiak landu duen gaia dala, oain arte bat tokiko iturrien analisi oso garrantzitsua burutu duten historialaria dauzkagu, baina 21. Mendeko baliabidei esker eta bat artxibo ezberdinetan agertzen ari diran dokumentu berriei esker, badaude aukerak sakontzeko ezagutza honetan, erakundeen inguruko ezagutza honetan. Beno, hemen oso azkar pasako dut, bukatzeko oso azkar, Gipuzkoako batzar eta erakunde nagusiei buruzko informazioa gordetzen duten artxiboen erreferentzi batzuk agertzen zaizkigu. Hau garrantzitsua da historialarientzat, ze informazioa hemendik ateratzen dugu, bai? Beno, hain arte Gipuzkoako artxibo orokorrean gordetzen ziren informazioa dira gehien jorratu direna, baina beste batzuk oso garrantzitsuak, aldi berean, erakunde horien pixka bat historia eta probintziaren bilakarea ulertzeko. Udal artxiboak eta oso garrantzitsuak aldi beren artxibo orokorrak. Simankasen, Valladolizen, dauzkagun artxiboa dira oso garrantzitsuak. Goi mailako administraziotik, Gipuzkoako probintziarekin egindako neurri, akordio, arazo, testigantzak hemen gordetzen diralako. Beno, orduan, historialariak egin behar ditu danak ikusi eta horretan gabiltza. Beno, hain arte, eta hemen bukatzeko oso azkar ondorio moduan. Oain arte, nik egin dut 14, 15 eta 16. mende hasieran nago haindik,
bai, pixkat, erakunde honekin zerikusi zuzena daukaten dokumentu guztiak. Dauden guztiak ikusten, guztiak, baina dira guztiak, artxiboetan, bai? Ze nik horrela egiten du lan, ez dute ezer baztertzen, nun dago, eskuratu eta irakurri behar dut, bai? Beno horren arira ikusi ditut prozesu dinamika batzuk, bai? Egin batean azaltzen digutena, zergatik, 15. mendeko bati bat, gizarte horretan non nahi den nagusien arazoak dira gehiegi, bai? Nola, pixkanaka, erakunde honek lehentasuna hartu, protagonismo hartu, arazori gainditu eta probintziaren esan genezake erakunde politiko nagusia nola bilakatzen den, prozesu hori ulertzeko zenbait dinamika identifikatzea lortu dudala uste dut. Bai, hori oraindik olako azalpenik ez dut gehiegi ikusi historiografian. Orduan, ondorio moduan azaldu ditut bai pixka bat. Zergatik eta nola zein baliabideekin lortzen da hermandade hori Gipuzkoako batzar nagusi horretan edo junta horretan bilakatzea eta Gipuzkoako esan genezak erakunde politiko nagusie bezala esartzea. Bai? Beno, ideia orokor batzuk. Hermandadearen egituraketaren inguruan ordezkaritza eta jurisdizioa daude dokumentuan hitz prokuradorei buruz hitz egiten digutenak, hermandade horren alkateen inguruko eskudantza eta neurrien inguruan, bai? Bueno, pixkanaka ikusi dezakeguna da dokumentuetan hori hermandade hori 1374 urteko hermandade hori, helburu zehatz batzu zeuzkana, pixkanaka nahi du lurralde osoan, Gipuzkoako lurralde osoan, jurisdizio edo boterea izatea. Baina hori ez du lortzen oso azkar, ze bidean, mende terdi luze honetan, oztopo ezberdina daude. Batzutan, hiribildu batzuk ez dute sartu nahi, hermandade horretan. Beste batzuetan, parlamentuan adostu diren neurri batzuk ez dituzte partekatzen edo onartzen hiribildu batzuk. Orduan, ez da beti iritzi pentsamolde bakar bat ematen dana eta oztopoak agertzen dira ibilbide honetan. 18 hiribilduk izango dute aulkia. 15. mendetik aurrera batzar honetan. Eta ordezkaritzapena antolatzen da 3 barruti edo ezberdinetan. Segura Ordiziako ibarrak, Arrasate eta Bergarako ibarrak eta Itsasaldea da beste barruti bat. Beno, harri berean, hasten dira, 15. mendetik oso argi, herriska txikiak, ordezkaritzapena nahi dutenak, ahotsa aulkia nahi dutenak asanblada honetan, baino lortzen ez dutenak. Zergatik, 18 hiribildu hauek, hitza esklusiboki nahi dutelako mantendu, bai? Beno, 1957 urtetik aurrera dokumentuetan hermandade hori bilakatu da probintzian. Izaera berdinarekin, azaltzen zaizkigu dokumentuetan, hermandade edo parlamentu hori da probintzia. Merindadea bukatuta, edo hain gara probintzia. Eta bere dokumentuak probintziaren sigiluarekin edo armariarekin sinatzen dituzte hemendik aurrera. Bai? Beno, 1957 urteko ordenantzetan agertzen da hori. Beno, asanblada honek, justiziaren eta gaizkileen kontrako eskudantza zauzkana pixkanak edo hasiera batean, hasiko da beste arloko elementu edo gaiak kudeatzen, edo eskudantzak lortzen. 15. mendean dago arazo oso larri bat Aide Nagusiekin, baina Aide Nagusien boterea ez da bakarrik, ikusiko dugun bezala indar feudal horren esan genezake boterea, edo gehiegikeria violentziaren monopolia daukatelako, ez da hori bakarrik. Ikusiko dugun bezala, Aide Nagusien boterearen baliabide oso garrantzitsua da justiziaren kontrola. Ez bakarrik Gipuzkoan, baizik eta gero, gortean errege, esan genezake administrazioan dauden tribunalen auzitegien lagun gehiegi dauzkatelako. Adi bere, beste baliabide batzu badauzkate. Orduan, pixkanaka, arazori kontrolpean izateko batzar nagusiek letradunen, abokatuen
kontrola sustatzuko dute, fiskalizazioa. Bai, lortuko da momentu bat 15. mendean zehar, nun Gipuzkoan gertatzen diren auzi guztien kontrola junta hone daukan. Bai? Beno, eskumen gehiago, adibidez, zerka bilketarekin, aide nagusiek oztopoa jartzen dituzte zerga sistemaren funtzionamenduan. Zerga lapurtu egiten dituztelako. Bai? Edo zerga saretik dauzkaten privilegio edo diru soldatak handitzen dituztelako. Beno, honen inguruan oso interesgarria da hermandadeen inguruan dauden dokumentuek bandoi buruz eta aide nagusi buruz hitz egiten digutenean ezagunena da kroniketan dauzkagun, Arrasate erretzen dutela 1848 urtean, edo hori da pixka gehien ezaguna dana, baina badaude nire ustez askoze interesgarriagoaren beste elementu batzu, pixka bat azaldu dudan ideia honen harira, neurtzeko ondo, zein baliabide dauzkate aide nagusiak botere hori mantentzeko Gipuzkoan eta esateko dokumentua Gipuzkoa pasifikatu behar dela. Beno, hemen dazkazu ideia gutxi batzuk. Badaude bandoei eta hauen dinamikei lotutako arazo batzuk. Aide nagusiak dira batzuk, baina hauen bezeroak edo klienteak erderaz dira askoze garrantzitsuagoak, kopuruaren arabera oso garrantzitsua diralako. Beno, agertzen dira erronkak edo desafioak erdera, suetenak, atreguak, estortzioak, eroskeriak, beno. Hau pixkat antolatzeko ekarri dizkizuet ideia batzu zergatik, aide nagusiek mantentzen dute botere maila hori 15. mendean zehar, eta nola hermandadeak horri buelta ematen dion. Nik uste dut lortu dudala, edo saiatzen ari naizela, bilbide zuzenean nagoela hori ulertzeko. Hemen dazkazue pixka bat baliabide batzuk oso interesgarria dinenak. Aide nagusiak pertsonen, ondasunen, herrien eta erakunden aurkako indarkeria erabiltzen dute. Hori oso ezaguna da, baina arte, historialari guztiek edo gehien azpimarratu duten elementua dalako. Baina badaude beste batzuk, ez bakarri violentzia. Lekukoak auzietan erosi egiten dituzte edo mehatxatu egiten dituzte hauek salatzeko. Beno, aurkakoen epaien apelazioa gortean burutzen dute, salaketa jaso dute aide nagusiek eta gortera apelazioa burutzen dute, saiatuz horrek, kausa horrek, artxibatua izan dezan, eta ondorio zigorrik ez izateko. Aldi berean, Eliza auzitegietara joteko errekursoa da oso oparoa garai honetan. Gipuzkoar esan genezake biztanle askok eskumikazio zigorrak jasotzen dituzte, aide nagusien gehiegikeriak edo nobleziaren gehiegikeriak salatu egin dituztelako tribunaletan. Hauek Eliz tribunaletara joan eta zigorrak ez jasotea lortzen dituzte. Baina badaude beste batzuk ez bakarrik tribunalekin edo auzitegiekin zerikusi daukande, badaude beste dinamika batzuk oso interesgarria diranak. Jarraian, ondasunen jabetza akzioen nahitaezko edo indarrezko eskualdaketa burutzen dute aide nagusiek. Hau da, badaude oain momentu honetan baserriak, erroldak, errotak, errota dauzkatenak, burdinola dauzkatenak, itsasontzia dauzkatenak, mendian ganadua jaten emateko lekuak dauzkatenak, bere adinak erosi dituztelako edo akzioetan banatuta daudetelako, aide nagusiek bere mehatxuak erabiliz, hauek erosteko gaitasuna daukate. Mehatxua eta violentzia erabiliz. Zertarako babajabetza kontzentrazio hori burutu ahal izateko. Beno, gehiago zerga errealen bilketa eta kudearen gaineko oztopoa jartzen dituzte. Erresumako nobleekin dauzkaten loturen ondorioz,
bai? Justiziaren ekintza oztopatu egiten dute. Hau agertzen da asko, dokumentuetan eta hermandadeak lortzen du hori gainditzea. Eta gainera Gipuzkoan, aide nagusiek epaileak eta ofizialak izendatzen dituzte. Beno, horren aurrean, edo egoera horren aurrean, erakunde hermandadeak horri buelta emango dio. Eta pixkanaka, beste arloetan ere, ez bakarri segurtasunaren, edo aide nagusien biolentzi, estorsio eta esan genezake gehiegikeriaren aurrean, beste eremuetan hasten da, eskudantzak lortuz, ikusi. Probintziaren barneko mugimendu merkataritzaren kontrola izango du asanbladak. Gutxira probintziak monarkiari zor dion zerga edo fiskalitatearen negoziazio eta kudeaketa berak burutuko du. Aldi berean, armadarentzat soldadu eskakizunak etortzen diranean, bera izango da. Gipuzkoan, errekrutatze prozesuak antolatuko dituenak. Lan eremuan edo ekonomia eremuan beste arlo ezberdinetan esku hartze edo eskudantzak lortuko ditu. Kontratazio praktiken erregulazioan adibidez, hola gizonen edo burdinolen sektorean, aldi beren neurri ezberdina zehaztuz baso, ur eta abeltzaintzan, lanbideko fradien gaineko guztizko kontrola izango du, eta txiroen eta eskalen gaineko jurisdizioare izango ditu. Badazka, oain Gipuzkoako probintziko parlamentu honetan bilakatu den erakunde, txiroak zigortzeko eta lanean jartzeko eskudantza dazka. Ikusiko ditugu beste batzuk oso interesgarria direna. Oso garrantzitsua da balioan jartzea azkeneko puntu hau, pixka bat, monarkia eta lurraldearen arteko pixka bat elkargo baten ondorio sortu eta garatzen ari den hermandade bada, edo parlamentu bada, edo erakunde bada. Zergatik, egin batean, 15 eta 16 mendean, erregeek hermandade, Gipuzkoako hermandade, gero beste probintzietan, eta deitzen dira probintziak, beste probintzietan sortzen ari diren hermandaden erabilera sustatuko egingo duelako. Barne, esan genezake boterea mantentzeko, indar militar bezala, eta kasu batzuetan ere, kanpoko konkista burutzeko. Ze, hermandadeak hasi bena batean justiziaren, esan genezake, justiziaren pixka bat, arlo hori gainditzeko, pixka bat lortu den, sortu den erakunde horrek, zauzkan, gizonak errekrutatzeko gaitasuna. Ze aide nagusiei, justizi hori esartzeko, kumplitzeko, indarrez egin behar. Baliabide, errekrutatze baliabide indar hori erabiltzen du erregeak. 1949 urtean esaten du erregeak, hermandadea, baita Gipuzkoan beharrezkoa dela zerga sistemaren funtzionamendua lortzeko. Hermandaderik gabe, zergak ezin diralako jaso. Ideia pare bat gutxiago bukatzeko 5 minututan bukatuko dut, 2 diapositiba falta zaizkit. Hermandadearen eta batzar nagusien inguruko pixka bat gizarte esparruari begiratuz, oso interesgarria da agertzen zaizkigun erreferentzi ezberdinak. Oso interesgarria zergatik, batzuetan, erreferentzia horrokorrak informazio gehiago ematen dituzte zehatzagoak baino. Oain arte, historiografiak edo gai honi buruzko ikerketa historikoak egin diranean, elementu honi buruz, gizarte, sektorea txikimendu horren inguruko pixka bat, elementuari buruz, informazio gehiagiri ez dute lortu zergatik, izen gehiagi ez diralako ateratzen, eta protagonisten ondinorakoak, dokumentotan gehiagi ez diralako agertzen. Prokuradorea dazkagu, baino zeintzu dira hermandaderen ejertzito edo indar militarrak gideratzen dituzten, hemen agertzen zaigu, erregeak esan da saldunak, eta bestelako, goi mailako gizona, caballeros, escuderos, oficiales, hombres buenos de las dichas hermandades. Hemen nobleak ere agertzen zaizkigu hermandadean sartuta orduan. Monarkiak hermandareakiko atxikimendua Gipuzkoan sustatzeko neurri batzu jartzen ditu martxan.
oso interesgarria diranak. Deialdi bidez errekrutatutako osteei hiribilduetan edo herrisketan ordenantza batzu daude, 14 urtetik 60 urtetara beharredanen, bai, deialdia egin eta bizilagun kopuru zehatz batek ejertzitua osatu behar du. Bueno, horrekin batera badaude, profesionalak, esan gentzen, gerraren profesionala diren beste basailu batzuk parte hartuko dutenak. Eta hau errestasuna emango zaie. Hermandadea erasotzen duten nobleentzat zigorrak jarriko dira, bai? Privilegio eta sarien edo situado edo mercedesak deitzen dira erderaz, hauek konfiskatu egingo zaizkie. Ez bakarrik hori, ondasunak ere kendu egingo zaizkie. Bai, oso famatuara dorretxeen pixka nola bota zituzten Gipuzkoak ez dakizen bat dorretxe, ez dira dena botatzen dira zenbait. Beste batzuk mantendu egiten dira. Baina ez bakarrik hori, erregeak hermandadearen joaten diren nobleentzat ondasunak kendu. Ondasunak baserria izan daitekena, lurrak izan daitezkenak, edo erregearen zerga ogasunetik jasotako diru kopuruak izan daitezke, bai? Edo soldatak, bai? Oso interesgarria dira beste neurri batzuk. Aide nagusiek eraiki dituzten menpekotasun loturak apurtzeko, bai, ze esan dugu, agertzen da dokumentazioan horrela, oinperatuta dago Gipuzkoa eta Gipuzkoaren biztanleak, herritarak, bai, oinperatuta, menperatuta daude, aide nagusi hauen indarraren aurrean. Pixka, menpekotasun lotura horiek apurtzen joateko, erregek asegurua jartzen dituzte. Gipuzkoarrentzat. Hori alde batetik oso interesgarria diren 15. mende erdialdetik aurrera agertzen zaizkigu beste baliabide batzuk. 14 urtetik gorako probintzian bizi diren bizilagun guztiek hermandadea zin egin behar dute. Hau da oso interesgarria. Oso interesgarria, hau da, hermandade eta parlamentu honen, erakunde honen barnean, esan genezake elkartzeko, pixka bat, atxikimendu hori pixka sustatzeko eta Gipuzkoako lurralde osoan jurisdizio eta indarra lortzeko, erregeak horrelako neurriak aurrera eramaten ditu. Erakundearen laguntzarekin, bai? Eta batzuetan badaude erabaki batzuk errege aurrera burutzen dituztenak lurraldearen bakea ziurtatzeko, kargu zehatz batzuk, noblek dauzkatenak, merino handi karguak edo alkate karguak, otorlekuko alkatetzak, kendu egiten dituzte. Kendu egiten dituzte. Bukatzeko bi ideia nagusi, hermandadearen inguruko pixka bat gatazka eta prozesu honetan eraiki dezakegu pixka bat mapa edo geografia bat, dokumentu honetan agertzen diralako, zein esparrutik etortzen diran Gipuzkoaren barnealdean eta kanpoaldean arazoak aide nagusiekin eta bestelako aktoreekin. Eta bukatzeko oso interesgarria direnak, eta jada 16. mendean zehar garapen itzela esango duen beste arlo bat, izango da erlijio arloko pixka bat eskudantzak. 15. mendean sorginen jazarpena burutzen dute, eta inkisizioa etorri baino lehenago sorginkeriaren jazarpena burutzen du asanblada honek, aldi berean jainko aukatzen duten pertsonen aurkako zigorrak beraie burutzen dute eta judutarren kontrola ere beraie burutzen dute. Probintziaren hegoaldean bati badaude kokatuta judutarrak garai honetan 15. mende bukaerar arte. Eta gero 16. mendean konbertitu egin direnen hauen aurreko legedi oso zorrotz bat agertuko da. Oso interesgarria da, bukatzeko erakunde honen esarpena, erakunde honen jarraipena, probintziaren erakunde ordezkari bakarra bezala lortzen da
15. mendean zehar ikusi dugun bezala, eta pixka bat hori mantentzeko baliabide nagusia izango da honakoa, bai? Etorkizunean, 16. mendean zehar, 17, 18. mendean. Erregearen tronuratze edo izendapen momentuan gertatzen denean, bai? Erakunde honek idatziak gordea dauzkan legedi guztia eskatzen dio, konfirmazio edo zin egite hori erregeari. Eta bi erakunde horien legedi bezala aurkezten du 14, 15, 16. mendean zehar eraikitzen, eta eraikitzen jarraituko den pixka bat erakunde honen eskudantza edo legedi papera. Hermandade eta probintziaren legedia da erregeak sinatu behar duena. Bai? Hori da pixka bat. Esan genezake probintziaren foruen existentzia da hori. Hermandade eta probintzia erakunde hori sinatu behar du erregeak lehendabizi, zin egiten duenean edo koroa jasotzen duenean. Bai? Eta hori da pixka bat probintzi eta hermandade honen pixka bat gailentasunaren baliabide modu nagusia, bai? Pixka bat, 14, 16. mendeetan lortu eta garatzen ari den legedioren konfirmazioa lortzen dala, erregealdi guztietan. Beno, honekin, ez dakit lortu dudan, 14, 15 eta gero 16. mendeari begira, probintziaren bilakaera instituzionala edo erakunde antolaketa horren pixka bate ibilbidea azaltzea. Zergatik Gipuzkoa edo Ipuzkoa hori lortzen da bilakatzea probintzi erakunde batean, eta esan genezake parlamentu honek dauzkan esango duen esklusibotasun politiko hori nola bilakatzen da edo lortuko da garatzea probintziaren ahots politiko bakarra bezala edo garrantzitsuena bezala, bai? Zergatik, mende luze honetan, Berdiaroko mende luze honetan, lortu duelako eskudantza sare oso garrantzitsu bat eraikitzea eta garrantzitsuena legedian zehaztea, ze legedi izaera izango duelako. Beno, hori bukatuta luzatu naiz gehiegi, mila esker ez dakit jarraitu da noez, eta orain gustatuko litzaidake, holako kritika asko jasotzea gai honi buruz hitz egiteko asko. Baina jakin behar duzu hori, oraindik ikertzeko ibilbide oso luzea duten testu ingurua dira, eta oso ezberdina da 15. mendea, 16. mendea, 17. mendea. Historialaria behar du, mende bakoitzean gertatzen ari den testu inguru edo dinamiken pixka bat nondinoarkoak zehaztea ondo. Haide nagusiak jarraituko dute existitzen bai 16 eta 17 eta 18. mendean, baina ez daukate 15. mendean zeukaten botere hori, zergatik batzuk hermandadean sartu diralako, beste batzuk talde bezala zeukaten botere oinperatzeko, gizarte eta Gipuzkoarra oinperatzeko almen hori galdu egin dutelako. Eta jada hori berreskuratzea ez da inerrez. Beno, oso gatazkatsua izan da orduan pixka Gipuzkoaren probintzierak eta hori, eta zorionez, Gipuzkoaren elkargoaren ondorioz, lortu da hori gainditu, eta daukagun probintzi hori osatu eta garatzea. Horrekin bukatuko dut. Mila esker. Eskarrik asko Imanol, ondo entzuten da, ez? Galderen momentua iritsi zaigu, ez dakit norbaitek, esku altxatu nahi badezu zer komentatzea edo... Edo zer argi geldituz baldin bada, edo dudaren bat, ben gaiago, hasi azitete, Espaino gogor nahi ditut, galderak, nahi ditut oso gogorrak.
Beno, jago da, historian doktorea, eta dokumentu iturrietan arlo horretan egiten du lan, eta Gipuzkoari buruz dakini baino gehiago. Baino, hasi zaitez galdetzen. Eskerrik asko zure hitzengatik, Manol. Naiz eta merezi ez ditudan. Baina, bueno, eskerrik asko eman dezun... Azkeneko irudia zan hau, barkatu, ez du bukatu, azkeneko irudia Donosti eta Renterien arteko auziari dagokion autoak. Auzi horretan, probintziako batzar nagusiak izendatu ziren erakunde bitartekari bezala. Bai, bueno, ikusi, eskudantzak ari dira garatzen. Bai, bueno, barkatu, jago, esan. Eskerrik asko, mandako hitzaldian gatik. Ni usteneko besteok ez bezala denbora bete dezula, eta oso ideia, bueno, nagusiak eta gehiago jorratu daitezkena, baina, bueno, jendeak lehenengo hasierako ikuspegi bat izan dezan nik uste oso ideia interesgarriak eman dituzula ditzera, eta jakin da gainera gaianen inguruan gehiago sakontzen naizela, emaitzak nolakoa diren. Ez nik eginen izun, ñabardura batzuk edo, oaintxe probintziaren edo hermandadearen eta aide nagusien arteko gatazka horretan, hainbat mekanismo, taktika, negatiboak, ez, indarkeria, mehatxua eta barre eroskeriak. Baina, bueno, ez du gaztu behar ere, beste alde positibo batetik, ere, haide nagusiek garatu zituztela sare batzuk, probintziako elite urbano edo hiritar edo burges moduko hori, ez bere ganatzeko, baizik eta unibertso horretara sartzeko, ez? Alde horretatik, nik bi oharrez, eman zaizkigu haide nagusien zerrenda historiko batzuk, baina badaude beste batzuk dokumentazioan azaltzen diranak, Asteasuko Jeri Bartarrak, Zumaiako Zumaiatarrak, gero Debako Irarra Zabal eta Sasiola, horiek gehiago aipatu izan dira. Baina, badaude oraindik zerrenda horietan azaltzen zaizkigunak, ustegunak guztia direla, baina ziren danak, beste batzuk haide nagusitzat dute beraien burua, egiturak eta gizarte egiturak eta baten baitan sartzen direlako, baina ez dute bandoen arteko guda hortan parte hartzen. Eta alde horretatik, adierazgarria da oraindik orain, ditxosozko 1956ko desafio edo erronkari buruzko ikerketa sakonik ez dela egin. Ez dugu aintzat hartu ze zerrenda ateatzen diren, baizik batez ere hermandadearen edo, desafiatuak diren hoien artean nortzuk dauden, ze batzuk haide nagusien aideak ziren, gertukoak edo zuzenak, eta alde horretatik ere ze hiribildu diren desafiatuak, ez? Batzuk albo batera gelditzen dira, beste batzuk ez, kasu batzuetan salbuespenak ere aipatzen dituzte, adibidez haide nagusiek Segura eta Tolosa desafiatzen dituzte, edo Tolosa eta Segurako hainbat familia, baina beste batzuk aipatzen dute beraiek desafio edo ronka horretatik gelditzen direla, ez? Eta alde horretatik ere bai, zuk ere pixkate aipatu izan dezu, Gipuzkoako elite berri hori edo egiturak eta berri horretan parte hartzen dutenen izen-abizenak ere asko ez dakizkigu, ez baditugu prokuradore batzuen zerrenda, baina beste batzutan adibidez, ni oroitzen dut, hau ziren baten aipatzen dute Zarauzko Lertxundi batxillerra, 15. mende erdialde inguru hortakoa, norden ere ez dakigun, baina aipatzen dute probintziako ondradu edo gizon zintzoetako bat dela, ez? Domen joenekin batera edo beste batzuekin batera, ez? Orduan, bai, azpimarratu beharko litzateke, haide nagusien ikuspegi negatibo edo feudal, edo sasi feudal horrekin batera, badaudela beste taktika batzuk, garaiko gizartean ere txertatzeko. Eta gero beste ohar bat, nik ez nekiena, ikuspegi hori, Ola Gizonen edo Burdinolen foru 14. mendeko furu horietan, aipatu ezu, pixka gehiago azaldu dezakezun edo garatu dezakezun ideia, foru hori hiribilduetara bakarrik mugatzen dela.
eta gelditzen dela beste landa ere muri, ez? Bai. Eta, pixka eta harritu egin nau, ze, errenteri eta Oiartzunen arteko kontu horretan, eman dezun hain ideia honek azaldu dezake baita ere errenteriko edo Bilanoa Oiartzuneko hiribilduaren sorrera hori. Eskerrik asko. Oso ondo, Iago, egia zan ikaragarria da entzutea, eta kasun informazioa da, oso zehatza eta batzutan dakasun privilegio hori sartzeko dokumentu batzuetan inbidia ikaragarria lortzen du. Orduan, aterako izkizut datu zehatz hori, bai. Beno, pixkat, erantzun moduan. Egia da, erakunde honen eta prozesu honen pixkat dinamikan agertu behar ziren izen eta protagonista guztien izenak galdu egin ditugula. Dokumentu honetan ez dira agertzen. Baina badakigu adibidez, 14. mende bukaeratik, hermandadea daukala. Artxibo bat, propioa dana, nun agertzen zaizkigun. Aide nagusien bandoetan sartuta, treguetan sartuta dauden izen eta abizen guztiak. Bai? Zeintzu dira. Hermandadeak atxilotu edo, esan genezake, atzean atxilotzeko pixka bat zigorra daukatenen, el libro de los acotados deitzen zaio, bai, daude beste liburu bat, bai. Falta zaigu ordenantzak enduta eta udaletxe mailan dauzkagun artxibo gutxi batzuk enduta, falta zaigu Gipuzkoako hermandade eta batzar nagusien garai honetarako kudeak eta funtzionamenduaren inguruko dokumentazio guztia. Aktak dade gutxi batzuk, artxibo orokorretan ari dira batzuk ateratzen, eta ikusten duguna da hori, ez bakarrik, belaunaldi ezberdinetan batzuk sartu atera egiten dirala, aldi beren, momentu zehatz batzuetan, batzuk hermandadearen kontra daudela, gero ez dakigu zer gertatzen da, irizpide kontrajarria daudela, baita bandoen arteko adskripzio edo jarraipen horretan, batzu dira oineztarra momentu baten, eta 2 urte gero daude beste bando kontrakoak. Eta burua da, gelditzen zaizu pixkat horrela. Baino, falta zaigu zehazki hori bai, ez dira, estamentu gizarte oso bat parte hartzen duena hemen, eta ez dakigun aldi beren da, erakunde honen oinarrian dauden elementu edo giza baliabidea zeintzu dira. Ze badakigu aldibidez, Segura eta Gipuzkoako hegoaldean dauden herri edo hiribilduz zehatz batzuen pixka bat oztopoak edo iritzi kontrajarriak hermandadean esartzeko, edo hermandadeak hartzen dituen erabakiak onespena emateko dijoa horrekin, bai, hiribildu honetan, bandoen edo aide nagusi zehatz batzuen influentzia da botera dalako oso garrantzitsua, eta, klaro, hauen aurka juten baldin bana izoen parlamentuan oso ondo gelditzen naiz, baina gero nire herrira voltatu behar dut, eta arazoak izango ditut. Orduan, olako dinamikak dokumentuetan egin behar dugu esfortzua ikusiz. Lehen da bizi, izenen zerrendan agertzen dira. Ze dokumentu hori, edo dokumentazio hori, existitu egin da, orduan, atera behar du. Ez dakit nun agertuko da, baina agertuko da. Ez dakit libururen bat, urte batekoa, gaizkileen pixka zerrenda zeintzu diran, eta banduetan sartuta dauden pixka zerrendake pixkat hobeto zehaztuz. Orduan hori, pixkat nahi nuen aldi beren pixkat berriro ideia honekin bueltatu, monarkiak hermandarekiko atxikimendia sustatzeko neurri batzu jartzen ditu, pixkat ibilbide hori jarraitzeko. Esan genezake, igual ez aide nagusien edo bandoen kontra zuzenki ez daudenak ez gerturatzeko, baina pixka dinamika beliko horretan sartzen diren goi mailako eliten pixka atxikimendu hori lortzeko. Baina egia da 14 urtetatik gorako probintzian dauden bizilagun guztien zin egitea eskatzen baldin bada legez, gauzak aldatzen ari dirala, pixkanaka, oztopo ezberdinekin. Eta foru horretan, edo foru horietan, ze dira batzuk, agertzen da oso ondo desberdindua hori. Legedi hori, abantailak izango dituena zerga sisteman eta beste abantaila ekonomiko sozialak, dijoa bat al realengo.
esaten dute. Eta landa eremuko infantzonat goledak hori, ez da sartzen hori. Eta oso ondo desberdinduta dago. Behintzat 14. mendean. Gero prozesu hori aldatu joango da. Zergatik, eremu horretatik kanpo gelditu diren elementu edo talde zehatz batzuk nahi izango dutelako. Pixka bat abantai hori jaso. Orduan, iritsiko da bai momentu bat, ze abantaiak hori eta foru hori jasotzeko, beharrezkoa dana da zerga ordaintzea, bai, errenten edo burdinolen zerga hori ordaintzea. Orduan, lurralde horiek, 14. mendean oraindik ordaintzen ez dutenak, bai, gerturatuko dira gero, abantaila eta esan de jurisdikziopen horretan sartzeko aukera esango dute ordaintzen dutelako, zerga. Eta ikusten dira, batzutan, kaparen esku daude burdinolen, lurralde batzuetan ordaintzen dela. Horrek esan nahi du sartu egin dirala. Prozesuare ari da mugitzen, baita burdinolen. Baina hasiera batean oso ondo desberdintasuna da oso ondo zehaztua. Erregearen monentzat diseinatu eta aplikagarria jurisdikzioa izango duen legedi bateria erderaz, bai? Izango litzateke, neurri talde izango litzateke, bai? Mila esker, Iago, egia esan oso ondo pasatzen dut, zurekin hizketan eta eztabaidan. Gehiago? Galderaren bat edo bestela, hankanpoan. Bai, jarraituko dugu hankanpoan hitz egin. Hizketan eta Ordu listo. mugari dakagu bukatzeko edo... Bihar gogoratu Josu Etxezarraka izango dela gurekin eta ostiralean Alberto Angulo. Beraz, Mila esker etortzagatik. eskerrik asko etortzagatik.